Eskerrik asko legebiltzarburu andrea, egun on guztioi. Eta egun on gaurko bilkura hau jarraitzera etorri diren herritar guztiei, Fracking Ez plataformako kidei. Egun on eta eskerrik asko eta zorionak, zuek izan zaretelako administrazioa eta bereziki gobernu ezberdinen desinformazioaren arresia hautsi dozuenak frackingen asuntoan. Eskerrik asko eta zorionak. Zuek izan zaretelako gizarteari haustura hidraulikoa zer den azaldo diozuenak. Gobernu ezberdinek erabiltzen zuten desinformazioa gainditu egin dozuenak. Eta bigarrenez, ongi etorriak hipokresiaren tenplu honetara. Bai, gaurko honetan hipokresia nagusi duen tenplu honetara. Hipokrita izan behar delako, frackingaren defendatzaile sutsuna izateko, bai Madrilen edo Gasteizen, eta frackinga debekatzea eskatzen dauen herri ekimen legegile baten tramitazioaren alde bozkatzeko. Hipokresia. Madrilen legedia frackinga albideratzeko prestatu dutenek, Alderdi Popularra, eta era berien Euskal Autonomia Erkidegoan frackinga egiteko baimen gehienak duen Eusko Alderdi Jeltzalea. Orain, esaten digute, eztabaida sustatu behar dela. Eta orain arte zer? Urkullu jauna, eztabaida zintzo bat nahi baldin badozu, eten, momentu honetan, eten dezakezulako, enara eta saia baimenak. Eta ekin eztabaida zintzo bateri eredu energetikoaren inguruan. Zuk nahi baldin badozu, frackinga bertan bera geratu aldelako ontxe momentu honetan Euskal Autonomi Erkidegoan. Ez dakit beste asuntoren batean, hainbeste potere eukiko dozun. Baina frackingen asuntoan, eztabaida zintzo bat nahi baldin badozu, gaur bertan erabaki bat hartu dezakezu. Sesa enpresa publikoari esan, saia eta enara baimenak bertan bera geratzeko gaur bertan. Herri ekimen legegileak bera 4. artikuluan oso garbi esaten duelako zein dan bere helburua. Debekatuta dago Euskal Autonomia Erkidegoan haustura hidrauliko edo frackinga hidrokarburuak aztertu, ikertu edo usteatzeko. Beraz, gaur frackinga debekatzeari bai ala ez esan behar diogu. Hori da 103.000 herritarrek eskatu digutena. Frackingari bai ala ez esatea. Ez bai, baina ez, gobernuak bere irizpenean egin dauen bezalase. Ez, herritarrek euren sinadurarekin eta herri ekimen legegile horrekin galdera zuzen bat egin digute. Frackinga bai ala ez. Eta lehenengo eta behin eztabaida politiko bat eduki behar dugu. Frackinga bideragarria da eta izan behar da. Eta gero ukiko dugu eztabaida juridikoa, baina lehenengo erabaki politikoak hartu behar dira. Eta hori da eskatzen dioguna Eusko Alderdi Jeltzaleari. Frackinga bai ala ez. Eta EH Bilduk oso argi dauka. Frackinga ez. Eta herritarrek ez dute onartuko beste iruzur bat. Natura babesteko legearen moldaketan egin zenuten iruzurra. Arabako batzar nagusiak eskatu. Babestutako naturgunetan frackinga debekatzeko, eta zuek hirurok, frackinga albideratu parke naturaletan. Hori da egin zenutena. EH Bilduk oso argi dauka bere jarrera. Beste eredu energetiko bat posible delako. Kontsumoren murrizketan eta energia berriztagarrietan oinarritzen den eredu bat posible delako. Beraz, Euskal Herria Bilduk erregai fosilak ustiatzeko diru publikoa gastatzeari ez esaten dio gaurko honetan. Baina horretaz gain, teknika, frackingaren teknika, haustura hidraulikoaren teknika oso arriskutsua delako ere. Bai ingurumenentzako, bai pertsonen osasunentzako. Frackinga ura, lurra eta haizea edo atmosfera kutsatzen duelako. Eta guzti hori gutxi balitz, ekonomikoki ez delako bat ere errentagarria. Frackinga burbuila kutsakor bat delako. Estatu Batuetan sortaraziko burbuila beltz eta kutsakor bat. Iraultza energetiko bezala saldutako gozokia eta gaur egun milaka milioi euroko zorra sortarazten duen ekimen kutsakurra dena. Oso ondo dakite hori Estatu Batuetan. Milaka putzu usteatu dutelako eta hasieran burujabetza energetikoa lortzeko ezinbesteko jarduera izan behar zena, enpresak hipotekatu ondoren, zorrarengatik bizirik irauten den jarduera delako gaur egun frackinga. Putzuen errentagarritasuna izugarri jaisten delako hasierako ikospena eman ondoren. Eta zulatzen jarraitu behar delako kontu ekonomikoak soilik kuadratzeko. Eta orain, teknologia eta eredu hori saldu nahi digute. Eta hasi dira Europara hedatzen. Eta Euskal Herrira heldu da frackinga ere. Gainera gure kasuen Eusko Jaurlaritzaren eskuten, diru publikoarekin.
Hau da frakina, burbuila bat, burbuila ekonomiko eta kutsakor bat. Hori da soilik frakina. Eta kasu honetan, diru publikoarekin elikatzen da burbuila bat. Se ha dicho en esta comunidad autónoma que había fracking para 60 años, sabiendo que no había ningún informe que avalara esas previsiones. Y se ha dicho, había que inflar la burbuja. Se ha dicho también aquí que ese gas supondría 30.000 millones de euros, sabiendo que no existe previsión económica ninguna, ni informe económico ninguno que avale esos datos. Hacéis previsiones de millones de euros, se hacen previsiones de millones de euros, mientras se nos dice que hay que investigar para saber lo que hay. ¿A qué estamos jugando? Eso es inflar una burbuja. Se firman contratos con empresas que se dedican al fracking, invirtiendo millones de dinero público, que no se dedican ni para las ayudas de emergencia social, ni para la sanidad, ni para la educación pública. Se dedican a una burbuja contaminante. Millones de euros para inflar la burbuja del gas pizarra. Denbora amaitu zaizu. Bai, bukatzera noieia. Bada garaia guretzako burbuila hau puzteko, berandu izan baino lehen, diru publiko gehiago frackingaren burbuila beltzean gastatu beharrean, energi berriztagarrien inbertidu behar da eta burbuila hau puskatu egin behar da.